Nik bigarren txandan labur bakarrik galdera bat egiteko EAJ eta PSeko ordezkariei. Jakin nahi nuke, ea HTaren inguruko edozein ekimenen aurrean, hau izango ote den jarrera. Alegia, zuzenketa jartzeko molestiarik ere sartu, eta tramiteko eztabaida labur baten ondoren, uste dut Andueza jaunak ez dituela erabili ez da 2 minutu, eta Berasaluze andereak pixka bat gehiago, baina labur baten ondoren besterik gabe lurrera bota txikle aspergarri baten moduan. Eta hori diot, zeren eta iruditzen zait azken egunotan ekarri ditudan 2 proposamenak oso sumeak zirela. Oso sumeak. Ez zutela gobernuarentzat inolako trabarik suposatzen. Akaso inkestaren emaitzak posizio deseroso batean jarlezake gobernua emaitza oso kontrakoa izan balitz. Baina gaurkoak gutxienez, ezin dio inolako kalterik egin. Edo bai, ez dakit. Akaso egia osoa esateak AHTaren kasuan kalte egin diezaioke Eusko Jaurlaritzari. Eta hori ere oso kezkagarria da. Zeren eta desastrea monumentala izaten ari da. Ez dakigu zenbat balioko duen proiektuak. Besteak beste Gasteizko eta Bilboko sarrerak ez daudelako batere argi oraindik. Ez dakigu noiz bukatuko den. Egongo zarete itxaroten Bruselako dirua, Next Generation funtsekoa, mana izango balitz bezala, zeren Espainiako gobernuak oraintxe bertan eskatu ditu 3.000 milioi euro AHTaren Alantiar eta Mediterraneoar korridoreak bukatzeko. Ez dakigu nola lotuko den EAEtik kanpoko lurraldeekin. Ez dakigu merkantziak iritsiko ote zaizkion Gasteizko hegoaldetik. De la Sernak argi eta garbi esan zuen ezetz. Desastre bat. Eta agian, beldurra duzue, desastrea agerikoagoa ezote den izango, 3 hileko txostenean Madrilek kudeatutako zatien informazioa ere txertatzen bada. Ez zait beste aukerarik pasatzen burutik ekimen xume honi ezezko borobila emateko. Bueno, bai, beste aukera bat egon daiteke. AHTarekin lotutako ekimen guztiei, bereziki H Bilduren partetik baldin badatoz, ezezko borobila emateko agindu politikoa duzuela. Auskalo zergatik. Alegia proiektu honi buruz ez da ezertxore eztabaidatzen eta punto. Karpetazo lehen esan dudan bezala. Berasaluze andereak oso ondo laburbildu zuen ikuspuntu hau beste egunean inkestaren eztabaidan. Eta errepikatuko dut hitzez hitz berak esandakoa. Proiektuak daukan garapena kontuan ikusita, ez genuke bertan behera utziko herritarrak horren aurka azalduko balira. Uste dut esaldi horrek laburbiltzen duela nahiko ondo, Jaurlaritza honen gobernantza eredu vertikal eta arroa gutxienez proiektu honekiko. Eta HTaren inguruan eman duzuen ateka da, eztabaida txikiena ere bertan behera izteko inolako hartu emanik gabe. Jada bukatuta egongo balitz bezala. Eta esan nuen beste egunean, bakarrik Euskal Y-koa kontuan hartzen badugu, oraindik falta da inbertsioen 158,2 Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal AIREFen arabera. Eta EAEko AHTaren proiektu guztiak kontuan hartzen baditugu, alegia Bilboaldeko egotren saiesbidea, Miranda Jundiz, Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea lotzeko lotura, askoz gehiago falta da. Eta azpiproiektu horietako asko oraindik proiektatu gabe daude. Baina, badezpada, ez da komeni obra guztiaren argazki erraz eta osoa eskaintzea herritarrei, ezta?